Kaixo Ignacio. Kaixo ben. Zemur. Ondo, ondo. Jo, benetan, ze ilusioa, zu hemen egotea benetan. Poste naiz. Gainera, edakit behago hartukoa, baina behazten taula bat konpartitu deu piriketa porotzeko. Ikuskizun batian, bai, guzade... Naia. Naia gentzea edo tratatu genuen piriketa porotzekin. Oso ondo ibili piriketa porrotzekin, bai, zoragarri. Home, guk ez genuen behaiekin antzesten, guk... Kolaborazio bat, hori da, bai, hor bizpixia musika jo, kantatu, eta holako gauzakin. Urbieta kompositoriari, zauztarrari, Imanol Urbietari, zapixa bat, omenaldi txiki bat, bezala, bere kantekin, gatzuk oso ezaguna, beste batzuk ezain beste. Land Rover Rat, kanta guztia hauek, ez? Ignacio, horrek esan nahi du aktorea zabela. Bai, aktorea naiz, bai. Nola esan aktorea. Bueno, gaztetan hemen aukera, gu gaztea ginen etzen aukera gehiegi, baina, bueno, baneko paiasitu atolan nintzen, teatro asko gustatzen zitzaidan, zine ere bai, holako gauzak, eta ja 18 urtekin aukera eukinun hemen Donostian antzerki eskola sartzeko, eta sartu ginen eskola hortan, eta orduzkerozti hor gabiltzatzea eta aurrea, ez? Nola izan zidan, hasiera garaiaiek gogoratzen ditu. Bai, oso gogorra zitu, momentu batzuk oso politiak eta beste batzuk oso gogorra batera, bai, asko kostatzen zan, irakasleak oso zorrotzak ziren, eta bai, oso gogorra. Zan lehenengo aldia hemen zegoela eskola bat, zan lehenengo eskola antzerkiena, nahi zuten dana oso ondo egotia eta asko istutzen zuten, bai. Zer izan zen zure lehenengo lan profesionala? Lehenengo lan profesionala izan zen Maskarada taldeakin, Bilboko Maskarada taldea, Gaztibeltzaren karabinak, neko antzerki obra mitikoan oso ondo hasi nintzen. Gero ez da izan jondo jul, baina oso ondo hasi nintzen, lehenengo zan gaina orduan euskera zegoen talde bakarra profesionala, gero aldi pixka batea sortu ziren gehiago, berehala, baina orduan nuzan talde bakarra. Eta zegoen Bilbon eta haiekin, ginen 12 aktore, jedepi, Patxo Telleria, Mikel Martínez, ez? Aitor Mazo, sana ere altzeo, gurekin, eta bai, jende asko. Telebistan egin duzu zerbait? Bai, telebistan ez tegi esan suerte gehiagi euki, ez? Zuzendu izan ditu, zuzendu pare bat programa, bat Ergan, bestia Penelopenea, oso azten itzelari, goaindik ere. Eta Goenkalen egin izan du personaje bat, egon itzen 6 hilabete, bai, abokatu bat itzan, orduan Niko Lizeagaren abokatuan itzan, bai, 6 hilabete dola. Eta gero, bai, ditut olako gauzatxoak, bai, egin izan ditut, beste programa bat, baina orduan han ez dut itzeiten musikaria gehien nintzen, baita ere klonen programa bat oso egon zena, ikatzen zutela Europako klon honenak, eta nizan pixka bat ongietorri jaiten, musika pixka jo, eta logo gauza, bai. Antzerkia ikutuko zenun desente, ez? Antzerki mundua. Bai, hortan gabiltzaz, gero urte asko, bai. Ramon Aguirrerekin ere egin dituzu obra pare bat, ez? Bai, 3, eta laugarrena prestatzen hasi, bai, Ramon Aguirrekin. Ramon musu bat ebendi. Oso ondo. Bai, Ramonekin 3 lan ditugu, Xentimori gabe, Coca-Cola eta barea, eta Putinen Guardasola. Putinen Guardasola? Eta tidiak kantatuak, musikatuak, oraingoan 3 izango gara, Nerea Gorriti ere badator. Bai, 3 izango gara, Ramon eta Nerea. Eta hasia lehenengo urratxak ematen, hola, bandik lotxati xamar, martxorako edo aberria prestatuta dugun, baina
erakusteko moduan. Nik ikusi nahi dut. Atorri ikusten. Donostia aldean egongo garela, ea seguru. Hai, Ignacio, puputalore. Puputalore. Nolatan payaso mundua. Gu payaso mundua ikasten dugu eskolatik. Aktoria normalia payaso mundua asko maite dugu. Da gauza, gaino, erreverentzia sartzen dugun zerbait. Ez beste batzuk pentsatuko dutez, ez? Guri payaso deitzea guri, da ohore bat. Ez beste bat igual, payaso deizu eta asarratu da guretzako aktorientzat normalian da ohore bat. Eta ze polita da. Eta oso polita. Normalki payaso Esatea. deitzea edo esatea bai. Puputalorekin oso aventura politia izan genuen, ez? Pupu akrobata xamarra zan, lore berriz malabarista. Ekaini bargura eta iraitzi duzaba. Oso, hori xera. Musu bat zuen ere bai, iraitz eta ekain. Oso jatorra dira, enkanta bat dira, ez? Ontxe zeuden biek puputaloren azalean sartuta, jolasean era bat, eta brin izan Akiona, eta Akiona horrekin deskubritzen. Akiona zaintzen zegoen, baina baita ere puia kontatzen, jolasak egiten, asmakizunak, lanetik pixka bat, ez? Oso divertigarria. Nola agotu zuten umeak edo hauek historio hau? Oso ondo hartzen zuten historia, bai. Hombre, musikak asko lotzen zuten, da gero misterio bihurtzen zen. Baina, txikienak zutela oso, lau bost espeziak hartu zuten oso ondo, eta zitean dira, kanta lotu dira, oso sartuta, gure kulturale gure esparrera oso sartuta kanta dira, eta Gainera, Bi ikuskizun egiten dituzten okerez bainago, bata aizearen egoera eta beste bat euritan tabanen. Bai, ni bakarrik batean hartzen duen parte. Puputalore egiten zian beste hori tanta baten ikuskizunean, ez ni bakarrik lehenengoan egiten duen, bai. Eta hori, zer izan da zuretzat pertsonalki olako proiektu batean parte hartzea? Oso interesgarria, oso gustora egon ginen, oso gurea egin genuen azkenien, Piuritxe eta Porrotxek eskuzabal izan ziren, eta oso gurea izan zen azkenien ikuskizuna, ez? Bai, oso gurea sentitu genuen, bai, zen Piuritxe eta Porrotxe, eta Puputalore dira Porrotxe eta Porrotxe, bai, txikiak, baina baita ere, ez? Eta hori, placer handiz, oso gustora egin ginen. Hogei, esan zu burura etortzen zaizu proiektu bat beretzen. Antzekia ez zinema edo telebista beretzen esan bat eta horretatik nahi dezuna. Ez esango, zuen igualtxe, buru belarri sartzen nahi naiz, proiektua da Gu Primer, dela Ramone Agirrekin eta nerea gorritikin, hortzen sartzen, testua idatzi duia Ramonek, eta orduan gaude, horrekin desiatzen, azteko jolasian, azteko eremu gian ingenuen ensaio pixka musika lehenengo kontaktua baita ere, nerea teklauakin, eta besten, eta pixka eta oso guztu orduan irrikitan desiatzen hori egiteko, eta martxan jartzeko. Bueno, Ignacio, mila esker etortzeagatik. Zuri, holako interesa, eta holako jakintza, eta holako dana dakizu dan. Eraz oso interes handiak jarraitzen dezu historia, atzerki mundua, eta eskertzen da holako jendia egotea ere. Zuai horreaino etortzeagatik. Bueno. Mirareko niego mucho handiba gure ikusleei. Venga, vamos a un día. Agur!
Aio, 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 aio!